Kaixo eta ongi etorri Sasiordekako 3. atalera, 3. podcasta dugu jada eta hemen aldamenean dut beti bezala Iker Letamendia. Kaixo, arratsalde guztioi. Eta ez pentsa 3. atalonetan bakarrik gaudenik, oraingoan ere gonbiatu badaukagu, lehenengo neska gainera, podcast honetara etortzen dena, Lukene Trujillano. Hau arratsaldean bai. Bueno, azken aldian, ez da azken aldian edo onjala hilabete batzuk zer esanna eman zenuen sare sozialetan edo sare sozialetan baino gehiago prentzaren eta aldizkaritan irten zinen, lesio bat izan duzu bi urte zoiaz horrekin, baina hortan murgildu aldetik gustatuko litzaidake, pixkat zu nortzaren edo azaltzea, zure burua hobeto ezautzen duzuzuk, beraz zure aurkezpen txikitxo bat egitea. Bai, esan bezala ni Lukene Trujillano naiz, sub-23 mailako txirrindularia, eta alebin mailatik nabil konpetitzen eta hori ere txirrindularitzaren friki utza naiz egia esan, maila guztietako karrerak ikusten ditut, bai neskak, bai mutilak, ziklokrosa, mountain bike, errepidea dana. Eta ni zehazki egiten dut errepidea eta ziklokrosa. Bien gustatzen zaidana eta gustura sentitzen naizen lekutan. Eta nondi datorkizu ez? Txirrindularitzako pasio hori edo zaletasuna? Beti danik azkenean, familian beti egun da txirrindularitza presente, bai familia, bai gurasoen lagunekin eta txikitatik joan gara karreretara, turrera, itzulira eta orduan beti danik nire parte izan da txirrindularitza eta holan jarraitzen du eta holan jarraituko du beti bai. Eta ez da egituko, gondako zu, adibidez, bizikleta baten montau zinen lehenengoko aldisa, edo ikasi zenunian ibiltzen, edo... Egia zen, ez nahiz gogoratzen, noiz izan zen lehen aldia, bai gogoratzen izela asko errepideko lehen bizikleta oparitu zidatenean, eta hartu lehen egunean, eta, baskotan gertatzen dena, zerbait estrenatzen duzunean, lehenengo errealdia hori heltzen da. Eta holan izan zen gabon batzuetan, eta bai oso gehitzapen polita daukat. Eta lehiatzeko erabakia, ez dakit, hasieratik edo txikitati zenuen, pentsatuta, lehiatu ingo dut, txirrindularitzan, lasterketetan parte hartuko dut, edo gerora etorri izan hori. Bai, izan bezala ni beti izan dut txirrindularitza presente, eta argi neukan, baina, aita txirrindularitzan ibili zen, eta esan zidan txikitatik 12 urtetaraino ez idala utziko txirrindularitzan apuntatzen. Orduan beste gauza batzuk egin nituen, eta ja 12 urte bete nituenean, aitari esan nion, 12 urte bete eta orduan apuntatu, ja. Benjaminetatik, zure kasuan orduan, txikitatik... Ni argi neukan, baina alebinetara arte zidaten utzi apuntatzen. Lehen Benjaminetan lasterketa gutxi zeuzen, ez da, ongi jau da, baina... Bai, orain, araban behintzat, badaude pre-benjaminak, benjaminak, alebinak eta infantiak, eta danak dauzkate lasterketa berdinak. Ni hasi nintzanean behintzat, alebinetatik aurrea, eta igual Benjaminen zegoen, alebinekin eitzen zegoen, baina bai. Gero, pixkanak hasi zinen lehiatzen, ez daukagu datuak, zer egin zenun alebinetan, infantiletan, ez da hori topatzeri badagoen, baina pixkat lorpen aipagarri bat ukiko badozu, izango da, juniorretako lehenengo urtean, Espainiako txapelketetan 3. postuan bukatu zenuela, ez da? Bai, egun oso polita izan zen San Martín de Valdeiglesia zen uste dut izan zela, zehazki karrera. Geneukan selekzio oso gauza politak egiteko, goratzen naiz Nafarroako selekzioa zeukala are eta selekzio beagoa, baina, konfidantza asko geneukan,
Niri beti gertatzen zait, ez daukadala inongo arazorik laguntzeko taldekidei. Orduan, ni gogoratzen nahi zai aurreko gunean esan niola hautatzaileari. Ni lan egiteko prest nago, eta bazeuden eneritz badillo eta Olatz Kamino ni baino maio behago zutela, eta ni orduan argi neukan beraientzat lan egin nahi nuela, eta bueno, agian da modu bat presio pizka bat kentzeko, ez? Eta egia zan egon nintzen karrera osoa super aktibo edo, ateratzen nuen korte guztitara, azkenean lan hori egiteko. Eta azken igoran geundela, hor aguantatu nuen alizan nuen moduan, eta bueno, pasal izan nuen azken igoera hori, eta metara bidean gindua zela, atera nintzen beste korte batera eta atera zenean Naroa Fernandez Nafarroako selekzioko txirrendulari bat, hor ni esan nuen, jo no puedo más, onaino. Eta, bueno, heltzen ari ginen esprinera, eta ez nintzen inoiz sartzen esprinetara. Ez dakit beldurragatik edo, eta ikusi nuen Ainar Albert, eta momentu horretan oso ondo zebilen, eta esprinetan beti saltzen zen, eta esan nuen, jarriko naiz bere gurpilean. Eta sartu ginen metako kalera, eta sorpresa. Baina oso gustora esan, bai. Sartzen naiz, baina gustatzen zait, atzo izan balitz bezala duzula... Bai, asko goratzen ez. Eta gainera, eske aurreko asteburuan asko goratzen naiz gauzeta orokorrean. Izan genuela berriatuan karrera bat, eta izan zen oso gogorra niretzat. Una pajara tremenda. Osea, geunden nagusiekin, elitekin eta lehiatzen, eta goratzen naiz ez nuela ezebez jan. Barrita erbia bakarrik 2 ordutan edo, eta azken kilometroak izan ziren interminables benetan. Eta orduan, egun horretan argi neukan asko jan behar nuela, asko edan, eta eraman nuen egun, uste dut, esango nuke, izan dela, egun bakarra eraman dudala elikadura karretan arrajatabla edo, eta, bueno, badirudi ondo egin zidala, bai. Orduan, 3. postu hori, hasi zen ja berriatuako lasterketa hortan, ez? Igual berriatura ez bozun pajara hori ukitzen, ez? Igual... Seguro nik gero urrengo asteburuan gertatuko zen antzeko zen. Gutxiago jan, gutxiago edan, eta amaieran ez izan nuen energia guztia, bai. Eta horren ostian, ez da gitz, juniorretan, egisa da urte batzu pasa diela, gaur egun juniorretan aurrian edo lehenengoko 3 postuetan da bien, bueno, jala 5 urte ere bai, baina taldiek eta fitxatuta ukitzen da bie. Ez da hortik aurrea zehose aldatu zen, ez, geho juniorretako 2. urte etorri zen, afizionatu maian bi denboraldi oso inditzuzu, hortik aurrera nola joan zen dana? Bueno, ni egia esan ez naiz izan inoiz oso disiplinatua edo baskotan entrenamenduak eta ez nituen ondo egiten edo aldatzen nituen nahi nuelako. Eta, bueno, pasan nintzen ja sub-23 mailara, eta, bueno, ez da berdin azkenean. Ja jendeak maila handia dauka, eta hori gainalen urtean pasan nintzen Meruelora, momentu horretan uzi talde bat zela, eta denboraldi hasiera izan zen oso gogorra, egia zen. Hilabete batean egon nintzen 2 alditan Almerian, Semana Valencianan, Dubaira joan nintzen ere, bidai asko, gainera lehiatzeko profesionalekin, azkenan ni goratzen nahi Semana Valencianan ateratzea, eta nemik banbleuten ondoan, eta nizaten, ¿qué hago aquí? Eta azkenan gogorra da egotea hor lehen urte horretan emaitzari gabe edo ez amaitzen zuzenean,
Eta urte hori oso gogorra egin zitean, eta bueno, gero ja aldatu nuen talde, susten nuelako behar nuela. Azkenean aldaketa hori, pizkata azteko izan nuen urteaz. Gehiago ere zinen sufritzen, garun aldetik, Bai. mentalki. Bai, eta, bueno, ere ni jarraitzen nuen pizkate junior mailako ideia berarekin, entrenamenduak eta bai egiten dituen, baina ez nintzen dana betetzen zuen pertsona bat. Eta elikadurarekin ere, pues, pizkat paso egiten nuen. Eta, bueno, ja pasaden urtean ez aurrekoan, kontuatu nintzen ja maiatzan edo aldaketa bat egin behar nuela, mentalki zerbait lortu nahi banuen. Eta serio gogo jarri guztiakin, eta bueno, eta egia zan uda horretan oso dinamika hona hartu nuela, eta oso pozik ibili nintzela entrenatzen, hasi nintzen nutrizionistarekin eta guzti, eta super ondo. Eta, bueno, dana ondo zijoanean, batean, katapum. Horra sartu aurretik, esan galdetu nahi dutut, ez dakit nabaritzu dozunzuk, ustot adibidea zarelako asko esan dabie, falta egiten dauela emakumezkoetan afizionatu maila batek. Ez dakit, agian zuzara igual, behar horren adibidetako bat, ez? Agian juniorretatik gero dagoen salto hori, emakumeetan gizonezko eta baino okerragoa da, azkenian. Bai, bueno, hemen Euskal Herrian desagertu zenean Sopela eta Bizkaia batez ere, egia da, geratu, bueno, ez bakarrik Euskal Herrian, orokorrean, Espainia osoan. Ez dagoela talde bat, hoiek lehen ziren bezala, orain badago laboralkutxa taldea, baina horerdian ez daukagu zerbait, jauzi oso handia da, edo aukera dira, edo World Tour talde bat, edo Movistar edo laboralkutxa, eta egia esan oso zaila da salturi matea. Eta uste dut bere garaian Sopela edo Bizkaia Durango zirela hor pizkate erdian zeuden talde batzuk, gaur egun olako zerbait izatea ona izango zela guztiontzat. Edo Movistarrek adibidez filial bat izatea mutiletan daukagun moduan, edo laboralkutzak ere. Azkenean baditugu txirrindulari oso onak hemendik, eta da ere lotuta izateko modu bat, ez? Maier Olano, Aiala Serrano eta olakoak, bai. Bueno, guk apuntatuta dugun azken lasterketak, dia 2024 amaierakuak ziklokrosa. Bai. Ondo gabitz? Bai, azkena izan zen. Gainera, bueno, ikusi dugunen arabera, lau pagoz karrera ezin itxunak bukatu, ez da egit horraz izan, ez? Esango nauke horre ikusten da, enbaitzetan, eta ikusten da, zehozea hasi zinela horren. Bai, bueno, lehenaldia izan dituela arazoak, izan zen Marinen zehazki, Espainiko kopa batean, zela Espainiko kopako bigarren proba. Aurreko asteburuan izan genuen Gijonen proba, eta gustora maitu nuen, egia zen, hiltera oso txar bat egin nuen, eta, bueno, azkenean nahiko gertu geratu nintzen puntuetatik, eta, bueno, posik mandako mailarekin. Eta ian ginen Marinera, eta, gainera Marineko zirkuitoa, ez zait bat ere gustatzen. Eta, bueno, nengoen hain posik aurreko astetan izandako karretekin, aukera bat eman diola zirkuitoari. Baina atera ginen eta bigarren bueltan edo hasi nintzen bizkarreko lumbarretako min asko izaten, eta jeitzi bat izan nintzen bizikletatik, eta momentu horretan esaten nuen bizkarreko mina. Eta, karo, gero konturatu nintzen, zela bizkarreko mina asuntua zela, indar falta hankan, eta orduan lumbarretatik glutetik tiratzen duzu, eta orduan mina ateratzen zen. Lehenengo sentsazio sintomak, karrera batean, lasterketan. Bai. Duela gutxi hitz egiten nuen Aritzar berazekin dela Lidl Terekeko prestatzaile bat
Eta hitz egiten genuen, bueno, Sirin Bananreg adibidez izan dutelako taldean kasu horrekin, eta deigarria dela sintomak azten direla ateratzen batean. Eta hori batean azten dira sintomak handiagotzen, eta karo, min hori, arterian min hori datora horretik, baina ez dakigu zegatik hori hiltatzen den. Bai, baina batean izan zen, bai. Eta gero, hasieran pentsatzen duzu, lumbalgia, edo bidaia luzea dela Galiziaraino edo gainean nire ama fisio da, eta, pizkat lasaitzen saiatzen zen. Baina, ja, karrera batzuk pasazten eta ikusten hasi nintzenean dana berdin jarraitzen zuela. Eta, lagun bate justo bidali zidan Mirrek Navenen publikazio bat, dela Education Firsteko txirrendularia, gure adinikoa. Eta, piztu zitzaidan adri bat, ups. Eta hasi nintzen begiratzen gauzak interneten eta esaten nuen, hau da. Baina, fijo, bai. Diagnosiaren lehenengo aztarnak edo zeu. Bai, hasi nintzen begiratzen eta irakurtzen nuen gauza bakoitza, gehiago esaten zidan, hori nuela, bai. Ni esango nuke hasieratik ia argi nuela hori izan zitekela. Naia Imazek, nire lagunak bidali zidan publikazioaren momentutik. Bai. Eta, kontua, zuk igual aurretik, usainoaren adituek edo medikuek, ez da gitxe beste leku batera miratzen zuten, ez zoiela hortik, ez da gitxe, claro, ez zeukezun diagnostiko bat. Ez, ni itzegin nuen lehen medikoarekin izan zen Asturiaseko mediku bat, banekiela honen ebakuntza egiten zuela, eta bidali zidan proba batzuk egitea etxean, zela errodilloan igotzea edo kalean ere egin dezaken, eta astea apuntatzen ze sintomak dituen frekuentzia kardiakoa igotzen zen bitartean, eta hori 3 egunetan. Eta, aldea egotea egun baten artean eta beste testaren artean. Eta dana antzeko ateratzen bazen, izan zitekeen hau izatea. Eta behin hau bidalita medikoari izan zidan tinetu ala pinta. Goazen egitera, proba zehatzagoak, arteriografia kasunetan. Baina, hau zen pribatutik, Galizian, eta ni ez daukat asegurua edo taldeko asegurua hori kubritzen didan. Orduan nire amak esan zidan, saiatuko gara osasun publikotik ze aurkitzen dizuten. Eta hori izan zen, hasi nintzenean, osakidetzatik, osasun publikotik, soluzio bat bilatzen. Eta, zoritxarrez ez iraten soluziorik eman, eta erabaki genuen urrengo pausua izan zen, joatea Logroñora, esan ziatelako Espainian bazegoela beste mediku bat hau hasi dela tratatzen, eta ara joan ginen, eta lehen kontsultagia da pribatutik izan zela, baina gero lortu behar izan nuena izan zen, osakidetzatik Logroñora bidaltzea bigarren kontsulta baterako. Eta egia zen, badira tema burokratikoak eskutik eskapatzen zaizkigunak egia zen. Eta uda justo hartu, udan izan zen, edo uda inguruan, orduan denbora pasa zen Logroñora bidali arte. Eta Logroñokoa, azkenean osasun publikoa da, badauzka bere gauza honak, baina ere asko itxaron behar da batzutan. Eta nila heldu zen puntu bat pasain urteko abenduan edo ja nengoela oso naskatuta egoerarekin, eta erabaki nuen Belgikako medikuekin hitz egitea, eta ara joatea. Irekin nuen crowdfunding bat laguntza bilatzeko, azkenean ikusita beste crowdfunding batzutan irekitzen dituztela, eta komentatu nien gurasoi eta esan nien ez zait iruditzen
txarto eskatzea dirua azkenan hau konpontzeko, ez dela kapritxo, digamos. Orduan, bueno, erabaki hori hartu eta 2 astetara edo, nengoen Espainiako txapelketetan, Zigogroseko Espainiako txapelketetan goratzen naiz, eta batean ditu zidaten Logroñotik. Etorri horrengo astean probak egitera. Karo, momentu horretan izan zen, eta segiten dut orain. Kiago, dirua eskatu diot jendeari, jendeak dirua eman dit, dana bueltatu behar dut, orduan dana balantza baten jarri nuen eta erabaki genuen aukera honena zela Logroñoko azkenean. Belgikakoan ez da jendeak dirua eman, diru asko zen, eta jo, aukera hau izan da, uste genuen aukera honena zela. Alde horretatik eskerrak emateko edo, baten batei, edo norbaiti, edo... Bai, bueno, orokorrean lagundu zidaten guztiei, oso eskertuta nago, bideoren batean igo dut ere, nahiz eta azkenean hori aurrera esatera, jo, eskertzekoa da, jendeak hori laguntza eskaintza, eta, bueno, azkenean badago jendarekin harrituta geratzen zarela, ez duzula espero, eta, bueno, asko esaten dut jendeaz hori bai. Hor, bueno, aipatu duzu, momentu baten naskatuta, ez da hitz, lehenengoko posta nik ikusi dutena pixkat honen inguruan hitz egiten 2025ko irailean, aurreko urteko irailean, nolako izan zen aurreko urteko udazken eta negu parte hori aipatu duzu, gauza burokratiko asko, gogorra izan bida. Bai, egia zan oso gogorra zen, eta, bueno, ni gainera, egia da, pasaen denboraldian errepideko karretara ez nintzela presentatu, nesken karretara, azkenean niretzat gogorra zelako lagunak eta ikustea hor lehiatzen, eta zu hor ezin egotea, ez? Zigokrosean, bueno, badaukagu herrian talde bat, eta, bueno, txikiagoak dira kadeteak eta joaten nintzen laguntzera, baina, bueno, nire mailakoak zeudenen batez ere hasieran zaiatzen nintzen ez ikusten, horregatik oso zaila egiten zitzaidalako, pentsatzean ni hor egonen nintzela, eta arazonengatik, eta oraindik diagnostiko gabe gainera, soluzio bat gabe, hor egotea ikusten. Psikologikoki orduan urte txarra, aurreko urtekua. Bai, nahiko txarra, bai. Orain ja pasata dagoela, eta, bueno, ja behin ebakuntza egin didatela, eta beste begi batzuekin ikusten dut dana, baina egia esan urte nahiko gogorra izan zela. Egin ditut beste gauza batzuk, eta honek ere aukerak eman dizkit, bueno, pizka bat librago izateko, ez? Edo nahi nituen gauzak egiteko, baina, bueno, ni argi daukate kompetiziora bueltatu nahi dudala, orduan, gogorra egiten da bai. Hor argisa, esango zenuke, hasi zaela pixkat, ikusten ebakuntzaren ondoren, behin diagnostikoa eukitza, no se hasi ikusten, bueno, tunel honek ukideik bukaera bat. Bueno, ja diagnostikoarekin pausu handi bat izan zen. Azkenean, irakurri nuen behin Sirin Van Anrigen elkarrizketa bat, eta esaten zuen diagnostikatu ziotenean arazo hau, sentitu zela, bueno, no estoy loca. Osea, arrazoia nuen zerbait gaizki zegoela, eta eske holan izan zen. Osea, ez da oso ondo ulertzen, baina lasai geratzen zara, arazo hau duzula. Bestela, hau ez balitzateke aterako, bide hartzen duzun orain arazo hori konpontzeko. Orduan, hori oso lasai geratu nintzen, eta, bueno, gero ere diagnostiko eta bakuntzaren artean ere pasadira hilabete batzuk, eta egon dira momentu batzuk,
Berri iristen dan, ez? Berri iristen dan. Bai, eta berriro, neskatzen zarela, edo pizkat egoista izaten zarela ere, ¿por qué no me llaman a mí y llaman a otro? Baina, bueno, ja deitu zidatenan ebakuntza egiteko, ja, izan zen, lasaituzun bat, agian etzan urduriago zeuden ni baino, baina nengoen superlasai bakarri izatzen. Horren baten jarriz gero egun pozgarriena eta hola jarraian, pozgarriena diagnostiko eguna, ebakuntzaren deiaren eguna, ebakuntza eguna bera. Agian, bueno, ebakuntzarena ja bueltatu nintzenean logelara ja, plantara. Dana ondatea zela esan zidatela eta superpozik bai. Baina eta gainera arratsalde osoa pasan nuen super ondo, gezurra zirudien egon nintzela goiz oso kirofanon sartuta esaten zuten bai. Bueno, duela 3 aste, hilabete inguru. Bihar justu 4 aste ingo ditu bai. 4 aste, ebakuntzatik ondo atera esan. Bueno, honekin zer, arteria iliakoko arazoa konponduta moduan izango zen, zer aukera dituzu hemendik aurrera? Bai, bueno, berez arazoa konponduta dago arteria horretan, baina orain kontu handia izan behar dugu errekuperazioarekin, azkenean arteria dagoelako oraindik, bueno, oso ez dago eginda azkenean, garbitu diate guztiz barrutik, eta orduan ezin duzu egin kirola asko oraindik, bestela egongo delako inflamazio bat hor barruan, eta etor daitekelako berriz endofibrosia eta holako gauzak. Orduan, bueno, lasai hartzeko momentua, baina, bueno, ja bihartik aurrera suposatzen da zin daitekela pizkanaka rodilloan igotzen, eta, bueno, oraintxe bertan eman daiteken pausu bakoitza, garaipen bat da, azkenean, bai. Nostik, bizikleta ikutu gabe? Bueno, ebakuntza izan nuen aste arte batean, bai, aurreko egandetik, bai. Pizkat, ibiltza zinen bizikletan, ez? Bai, fuerte ez, baina... Ni jarraitu dute bizikletan ibiltzen, eta pasaren uda guztian eta bizikletan, bai. Hori... Gomendioz edo... Ez nahi nolako, bai. Bueno, gomendioz esaten dizute, suabe joateko ez heltzeko sintomoetara, baina, bueno... Aldapagora... Zerekurik ez dagoela, eta... Eta, bueno, pixkat oinartekoa ikusitza, oraindik bide bat gelditzen da, segurazki lehiatzea gure oso, segurazki hau lehia naindik ez, faltagako. Pixkat igual politena dela entrenatzea eta esfortzuak egiten astea berriro, baina prozesu honetatik zer ikasi oso, zerekin gelditzen za? Jo, nik uste dut honek ekarriko dela askoz gehiago baloratzea ateralizatea entrenatzera, edo egotea irtera batean dortzal batekin jarrita, edo adibidez euria egiten duen egun batean hay que entrenar, pues hay que entrenar, eta orain aldu dela ez dut arazorik izango. Orduan uste dut aldo horretatik oso ondo etorriko zaidala. Eta egia da lehen nituen arazoak edo uste nituen arazoak seguru nik orain ez ditu dela aintzartu ikusiko. Eta asko hobeto eramango ditu dela, bai. Eta igarotako ez esango zenuke, txirrindularitzak kendu emun intzula gehiago? Eman, bai, sin duda. Bai, lagunak, lekuak ezagutzea azkenean, asko gustatzen zaite hortik errutak egitea eta joatea beste leku batzuetara ezagutzea bizikletarekin, eta ni esango nuke. Eman diala gehiago, bai. Eta ezingo bazina bueltatu inoiz konfetizio da, bai? Egongo nintzen mundu honetan sartuta modu batean edo bestean. Entrenatzaile edo? Bai, ni argi daukat. Hori argi daukat, bai. Baina uste titularra hori zen dela, esan dezunean, nahi dezula bueltatu, nahi dezula, oso garbi esan dezu, eta... Bai. Eta zer da gehixen gustatzen datzuna, txirrindularitzatik?
Bueno, gauza asko, baina adibidez gustatzen zaidan gauza bat da Figoberosean dagoen giroa guztien artean, hori errepidea egia da asko gustatzen zaidala ere, baina giroa ez da berdina eta Figoberosean daukagun giroa guztien artean ez dago parekorik. Eta, bueno, ja Belgikara joten bazara eta... Egon da zauz? Bai, duela 3 urte egon nintzen, justo Gabonetan, Ni Gabonetan... Egon ziren Vanderpool, Banaer, Pitcock, Irurak zeuden bai. Gabere, Zolder eta Diegem. Ni beranduago fanitzen, Erasmusi. Guk ikusi genuen bere zen. Osea, giroa esan dezunean ni negoen giroa bai hona izan zela, baina lasterketa ostekoa. Ni otzaian joan nintzen eta egin nuena da, errepideko lasterketak bai, ziklokros bukaerakoa Bruselasekoa da azkena, Bruselasekoa eta mundiala ikusi nahan, Bergeiden, baina eta gero aurten ez, aurreko urtean, buelta nintzen, Namurrekoa ikusi nahan. Baina naiz Pari Ruben ere. Ahí ba. Bai, naiz, esaten duena, una friki. Joan ginen kotxez, ostiral batan, eta bueltatu ginen igandean del tirón. Eta 2 segunduz ikusteko txirrendulariak. Bai, bueno, gauza hon izan zen, pasatzen zirela, egon ginen Carrefour del Labre. Ni justo behor ikusi nahi. Eta bazunen kategoria guztiak ikusi genituen juniorrak, neskak... Bai, justo aurten gainera jarri dute egun berian nesken lasterketa eta mutiena eta... Bueno, ikusteko betotxo, baina, claro, nik egin behar izan egun baten belodromora neskak ikusteko... Ez dagoela gaizki hori, bai, behintzat belodromoan ikuste itxuzu batzuk eta besteak adukinean. Bueno, ni aurreko, larun batean joan ginen ikustera Arenberg, egon ginen belodromoan, eta, bueno, badago Amurrion, Frantziako mutil bat, daukala familia Amurrion, eta orain dagoela hemen lehiatzen. Eta joan ginen bere etxera. Eta bere aitak oso ondo ezagutzen du guzti hori. Eta Belgikan zuen lasterketa bat, eta lasterketa amaitu bezain pronto joan ginen Kapelmurrera, Odkoaren montera, osea, frikiz, bendia friki total. Bai. Ni egon naiz, baina ez frikismoaren gati, baizik zegoelako festaz, txirindularia pasatzen zirelako, eta jazta. Bani frikismoaren gati, bai. Ez da git, pena igual ez da git, claro, operazioen aurretik izazen, egin zen adukinen gainetik pasatu zinen. Ez. Hori igual asko Horrelago. Igual horre zeukezun gaitz dana zuzenduko zen horre Arenberg pasatuta horre... Ikusten zenituen martxakoak bapatean superazkar saltzen Arenbergen eta bapatean heltzen ziren pizkat horrelago eta paron total. Bertan egon behar zaiz ikusteko ze errepidean hori. Bai, eta penditza eta badirudi ikusten duzu telebistan eta badirudi badela. Asfaltoan doia zela gainera. Exagera, bai. Eta, bueno, 2 modalitate egin dituzuzuk, ziklokrosa errepidea, zein duzu nahiago? Aita, galera hori zan. Bueno, listo. Ez geroko jolasetako galera bat. Bat edo bestea, biak dira, zaila. Bueno, biak gustatzen zaizkit, uste dut errepidea pizkatu bete manal zaidala, edo, teknikoki bai ikusten izelako, ez nizela aina bila, beste batzuk ez da aina bila, baina Figoberozak duena da, hori, dugun giroa guztien artean, eta horrek, asko maten dio Figoberozari bai. Orduan, ez da, ezin dute erabaki. Ez, bada, jolas bat dugu bukaera dela, gurasoetako bat aukeratzea bezala, da galdera hori da. Ziklokrosa errepide txikolaritza batekin geratzeko eta jakin bestean ezin duzu dago. Korritu? Bagian errepidea, oraintze bertan Figoberosa ez dela olimpikoa eta aukera gehiago daude errepidean eta gian horregatik. Baina ni argi daukate taldeek onartzen duten
onartzen ez duten momentu arte ni beti ingo dut ziklokrosa, bai. Osea, azkenan ikusten ari gara profesional mailan badaudela txirrindulariak bi gauzak egin ahal dituztenak, orduan, ez dut ulertzen adibidez junior mailan dauden batzuk pasatzen kadetetik junior mailara pasatzen dira eta esaten dutela ziklokrosa utziko dut errepidea prestatzeko. Ezu, bagaude ikusten profesionalak bi gauzak egiten, orduan badago modua bi gauzak egiteko. Bai, bueno, gainera galdera pixkat trampa dugu, ziklokrosak duena da, neguan bakarrik egin daitekela eta. Bai, baina esaten, biak ustartu daitezela, baina gero adibidez prestakuntza aldetik beti ikusten da, ziklokrosetik datozena, gero badutela zea. Ega da ikusteko azken aldian eri ziklokrosa gehiago gustatzen hasi gara. Egiteko ez, nik ere egin nuen ziklokrosa eta txarranaz. Teknika behar da, eta ni nahiko... Bai, eta gauza bat da hemen ibiltza ziklokrosean eta gero joatea Belgikara. Hemen irabazi aldituzu karrerak eta baina basoa zara eta noteko mez. Bai, baina han hemengo lokatza daik ez da, hori hola da. Ja. Hemen dauden patatalak ez dituzu anto. Patatal batzuk, aurtengo batzen naiz, ataunen egon zela karrera bat, nik usten dituen batez ere kadeteak eta nola egon aldira hemen karrera bat egiten. Erdi isa baino korrika enbierroz. Baina, bueno. Guk tramo baten ikuste genuen, hori Vanderpool da banert, uste ondartzatik ziu joaztela lepoan hartuta. Bestela guztia gainean. Bai, bueno, Belgikan euria egiten baduta, baina hemen beste zeba dago. Bueno, Iker, zure txanda. Aipatu bezala, betiko lez esango dugu, hau da, 3. podcasta da, 3. jarraian, 8 aukeratu du, eta dukene, kasu honetan 8 da, zure aurka ibilitako eta zure aurretik geratutako 8 txirrindulari. Ez da soilik aurretik geratzea, baizik eta zuk lasterketa hauek egin zen dituen, eta horren beste nahi nuke jakin bai lasterketa horien zure esperientziak, eta bai ze oroitzapen dituzun, eta aldi berdinean txirrindulari hauengatik kontatuko ditut anekdotak edo bitxikeriak. Gainera, esan duzu, memoria hona daukazula, orduan, guretzako beto. Bai, hori da. Orduan, lehenengoa, 2021 urtea. Bizkai koloreak 58. postuan amaitzen duzu. Hurrengo urtean, 2022, bueltatzen zara Bizkai kolorera eta 55. geratzen zara. Badakizun nork irabazten duen 2022. urtean? Hori zera, 2. urtean? Bai. Txuleta du? Bai, baina, gogoratzen naiz, bazegoela ere, hori daukat txuleta, bai, nienke, baina bazeuden ere Julia Kopeki, eta podiuma ere egin zuela, Eglantin Rai, ere ezakit nola esaten den bere izena, momentu horretan zela Europako txapelduna, eta gogoratzen naizela super txikia, geundela berarekin ondoan, eta esaten nola aguantatuko diogu honi goiurian edo, egotzen, imposible. Ez da, besterik gabe, ninke aurten hartu izen dugun txirrindulari bat da, iaz turrean ere gazten maiota. Iaz uste dut begiz jotan eugen, hasi ginen joten, nik uste ardenetan. Bai, eta... Fletxa batean egin zuen postu ona. Eta hori da berak esana, bere gustoko mendateak horrelakoak omen dira. 5 minutu eta 10 minutu bitartekoak. Hau da, mendiluzeetan ere oso komodo edo oso eroso biltzen da, baina mendaterik ez badago, ez dela bere doai guztiak azaleratzen, baina bai, ardenak ditu begizkoak, eta bai, lorpen bezala, ninke ere, da hain zuzen ere txuria lortu zuen, eta 100 txirrindulari onenen artean kasteena. Izan da, 2 urte jarraian. Aurten, beste bat matek edo gainditu dio, gazteen bezala, eta baina izan da, hotza eta euria du guztoko, ez ziklokrosean ere ibilitakoa da. Eta, besterik gabe, fletxan, 10 lehenengotan geratu da 2 urte jarraian, eta Angliruko etapan ere aurten, bueltan, 10 geratu da. Hori ja ez da mendaten motza,
Ez da. Hori da, baina hori, bai, ikusteko, minutuan poderioz, 10 minutuko eta gogora, ere ondo biltzen dena. Zuk ze oroitzapen dituzu hori? Abadinoko etapa, abaino, jurretan? Ezak non izan ziren, ni bigarren urtetik ez naiz hainbeste gogoratzen, lehen urtekoa gehiago gogoratzen naiz egia esan, eta gogoratzen naiz lehen egunean, amaitu nuela atera bat ginerako, eta justo COVID garaian zen hori, eta ordaindu bat izan genuen PCR bat, eta edo taldeak ordaindu zuen, eta orduan zen pizkat obligazioa, amaitu bat dugu, baina neraman hilabete bat entrenatu gabe, justo hasi nintzen entrenatzen, aurreko astean joan nintzelako Javi Larrinagaren kampusera, Zibogorozeko kampusera. Eta, eta bat ginen, eta listo. Eta bigarren egunean, atea nintzen, eta eman nien gurasoi txaketa, eta zen nien, itxaron hemen erretibatuta egongo naizela seguruenik, eta igotzen naiz ikustera goiurira, eta listo. Nik ondo kolokatuko dut olatz kamino, zela taldekidea momentu horretan, eta ondo zebilela. Eta hasieran geneukan, joaten ginen errepide oso estretxo batetik, eta esan nien hori, eta ondo sartu nintzenez, geratu nintzen hori talde batean, hartu genuen berriz pelotoia, areitio eta goiuri horretik, eta igo bari izan nuen goiuri, eta gogatzen naiz nengoena supera zerre, hori igo behar izateagatik. Baina, amaitu genuen, eta ondo, eta bigarren urteaz ez nahi zain beste gogoratzen, baina lehenen urtea daukat oroitzapen hori oso argi nuelako, ez nuela amaitu nahi. Mentalki negatibo, eta PCR-ko proban ere? Negatibo, baina, badaukat hori klabau. Goiuria igotzen eta gurasoak ikusi nituenean eta barrezka zeudela ninguna grazia me está haciendo esto. Gurasoak pozik, gaina bukatzen abalaba mendatera iritsi da. Eman nien txaketa ezateko etorriko naiz ona ikustera. Han ematen dira zuen txaketa eta listo. Eta azkenean metaraino. Eta gero bigarren urtean pizkatu beto egin nahi nuela edo pizkat entrenatuago nengoela, pues txarra batea zen orduan. Nik esan lehenko aldiz entzutu dena, ez bukatzagatik, bukatzagatik azerre. Ezen azerre bukatzagatik, zen hori gobat nuelako, eta benetan ez nengoen ezertalako zen. Hilabete bat entrenatu gabe gogorra egiten da hori gutzea. Julia, gorra. Vale, jauzia, ikusten dugu hori piknikekin eta gero ja SD Wars. Gainera hori gazte bezala, fitxaketak eta hori guztia. Vale, hurrengoa. Lucia González Blanco. 2022 bigarren urtean zen da, eta 23 azpiko lasterketak. Lehenengo lasterketa, 2022ko Xixongo Bila Txarri. Zer horitapen dituzu? Gijón. Bai. Asturias. Zirkuitoa ez da asko aldatu esken urteetan, eta uste dut izan zela lehen aldia han lehiatu nuela. Egia zan ez nahiz asko gogoratzen. Berak irabazten du lasterketa hori, eta gero dator baita ere zure debuta C1 klaseko lasterketan. Hain zuten ere Laudion, 27 egiten duzu. Eta garaia berriz ere Lucia González Blanco. Ona da, estatu mailan dagoen oneretarikoa. Bai, estatu mailan bai, baina esaten dudana gero basoaz Belgikara eta oso zaila da hogei lehenen artean egitea. Bere kasuan orduan imaginatu guretzat. Bai, ze hori da. Eta Laudioko lasterketa, horretaz pizkategi gogoratzen naiz, azkenan ondoan dago. Ondoan dago, bai. Baina eske hori izan zen Laudio egin zen azken urtea uste dut, eta Laudio orokorrean nahiko zirkuito gogorra zen gogatzen dut, eta batez ere Piztina ondotik. Bai, piztina ondotik, eta nik egira dakot. Beko kanpak bazio ditela
lauena edo gutxien zubilitzen zenuen lekua, eta zeuden batxe asko, eta ziren leku txarrenak, pero con mucha diferencia. Bai. Ni horko areagune txiki bat, goiko partean bat zegoen areagune txikitxo bat. Hor muturrez aurrera jauzi nintzen, hor ustot, gainera, bai, ziklokroso eta labortan, koldo jartzen baduzu ere, aurkitzen duzu, Elorrio, Abadiño eta Laudio uste dut, hiru lasterketa, baina, eta denetan atzian, baina, bueno. Neuk Laudio hori fesetatik bakarrik ezagutzen dut, eta... Ziklokrosetik ez da izango zuk. Bale, orduan, eta gero, behitu, jarraitzen dugu, urte berean, 2022 garren urtean gaude, Igorreko ziklokrosean ja 11. postu bat lortzen duzu, eta bertan ere Luzia Garaie. Bai, bueno, Igorreko ziklokrosa egia da, asko gustatzen zaidan zirkuitu bat dela, kadete eta junior mailan ondo eman zait, eta gustoko dut, aurten uste dut ez dela egingo, eta, bueno, pasan urtenetan ere azkenean ez dut egin, eta pena bat da, azkenean munduko kopa izan dako zirkuitu bat desagertzea, Frikia da. Osa, hortik jo behar nagoen eta badaki. Baterista da, baina, bueno, hori, asko gustatzen ziren zirkuitu bat zen, eta, bueno, hori, lehen postu, hobeago bat internazional mailako karrera batean, bai. Orduan hori, besteri gabe, Luzia, zuk esan duzuna, Zuk Igorre, ez da? Niel Salbert eta horre irabazten, gari bateko. Luzia, zuk esan bezala, ziklokrosean betiko gona, Espainiara junda, baina gero ja mundu mailan bat gehiago. Kasualidadez hasi umentzen, txirrindularitzan, hau da, eskolan, hasieroko zonaldean, Asturiasen, extraeskolar bezala, jinkanak eta gero ja, hasi zen ja zu bezala txapelketa munduan sartzen, bertako klub ziklistarekiko, eta aitarekin du lotura. Orduan, nik hori nahi nizun galdeu. Familian ere obsesioa izan da txirrindularitza zure kasuan Luziakin bezala, edo? Bueno, aita ere txikitatik sartu dit txirrindularitza edo, bera bizikletan ibilizelako eta bai, azkenean askotan berakin entrenatzen du, eta bai oso lotuta gaude horregatik bai. Ze hori da gauza, hortan zuk esan dezuna, zutxe txirrindularia, aita ere, orduan, besterik gabe, aita Kali da, akordatzeko, Kalimotxo baten argazkia, baina Kali da aita, eta da bere taldeko, herriko taldeko entrenatzailea. Gero Naipagarria, Alizia du aizpa, aurten hartu duena, Sat Mitchell taldekoa, eta gero bitxikeria polita deskonektatzeko. Alde batetik, zuk esan dezun bezala, deskonektatzeko erabiltzen duen saletasunak ditu txirrindularitzak. Txirrindularitza ikusten du, eta gero, poza eman didana da, aurkitu dula norbait da nere moduan, hau da, musikari entrenatzeko boikota egiten dio. Ez du musikarik entzuten, ez du musikarik egiten, eta orduan esaten duzu, zer entzuten du lasterketetan, edo lasterketetan ez entrenamentutan, eta da besterik gabe gustuko duela lokatzaren soinuak, eta txoriak edo guzti hori. Orduan, hemendik ere, lokatzari zoriondu nahi nioke, bere 50. urte betetzearenatik, hain zuzen ere, Pentekostetan ikusi geniturako hitz egiten, urte muga honengatik. Orduan hori, zoriondu lokatza, besterik gabe. Bergararak poltsikoan dituzu honekin. Jarraitzen dugu. A ver... Laura Bergongost edo alakon bat. Laura Bergongost, bai. Abisen... Bergongost. Hain zuten ere, 2022-2023 egiten dugu jautzi. Eta horrazten zara, ikusi dudanez, Galiziara bueltazka. Bai, Galizian urte horretan 4 proba edo egon ziren aste batean. Superondo egon zen irtera hori, azkenean Galizira balin bazoaz urrun dagoen bidai bat delako, eta bueno, 4 proba internazional bat dituzu, probetxo atera dezakezu, bai.
Kexa hori gehiago da arraunlari mundukoek, egiten dutela hori astebetean jun, Galizian arraun egin, itzuli. Orain adibidez bakarrik dago Marineko zigoroz, eta, bueno, gainera urte horretan zeuden zigorozetatik gutxen gustatzen zaidana. Da, así que, bueno. Ez, nik aipagarretzeko, laukote horietako bat hartu dut. Piskat munduko kopan ziklokrosean estatuatutara joaten ziren moduan. Bi lasterketa lehen, geho bat, eta azkenean ja. San Juan, egin da, bueltatzen. Eta ja ezer ez. Kasu hau da, birada garaile, Lago Asponteseko lasterketan. 19. geratzen zarena. Eta, gero, baita ere, azken lasterketa, 2024an, zurea ziklokrosari dagokionez, Xixongo bila da berriz ere, eta bertan... Egia garaile, bai. Bueno, hori, Laurarekin pare bat urtetan korritu dugu hemendik, Gijonera ere uste dut etorri zela aurreko urtean, Galiziaz aparte. Eta, bueno, gainera, ez dakit, dakizuen bitzigiru izala, neska honi ere bakuntza egin diote arteriaileakan, bai. Utzi behar izan du azkenean, dirudien ez da ondo atera bakuntza edo ezaizkio sintomak kendu, orduan pasain urte honetan, pasain denboraldi honetan utzi. Bai, aurten ez dut, ikusi, Belgikan gainera ez daude, neska asko horre ziklogrosean herberetakoa dira gehienak, eta mutietan anrebez. Bueno, badaude gehienak. Gero ateratzen zaizu horre Pimrojan, Van der Poel eta lakoak, eta baina, Belgikan dago orain Norbert Riverol, highlighta utzi zuen lasterketa batean, ez daite Europoetan, mundialetan izan zen, ez? Kriston highlighta utzi zuen, ez da izan egin zuen, bueno, Kriston Bronke, lasterketetan gertatzen den. Eta, karo, sanekan terretiratu egin da, eta, karo, bera eta Norberten artean zegoen Belgikako txapelketa eta orain, utzi egin badu. Lesioengatik, hau da, utzi du, bakuntza gaixi atera zelako, eta irakurtzen egon naiz Belgikako albisteak, ebakuntza ondo etzen atera, eta orain berak erabaki du Belgikako armadan sartzea. Hau da, berak esan du, txirrindularitza utzi duela, eta hori, Belgikako defentsa ministerioaren bitartez, armadan sartu da, orduan, zuk esan zen nianean ebakuntza egin zitutela, igual, pentsaten nuen, ez ote da, bide hortan, sartuko. Espero dut ez. Arma. Ez da xukalakoak dikazatzen dituz. Itzuli euskerara flamenkoz edo holandesesko, mezuak edo albizteak eta autopatzen ez. Honekin amaitzen da ziklokrosa. Urrengoa. Bueno. Almeriako klasikoa, 2023 urtea. 80. postuan, geratzen zara, eta irabazlea... Ez tala gutxi Almeriako klasikoa bukatzea. Galdera da, alde batetik, bi kanadiar daude podiumean, lehenengoa da Emilie Fortin, ezaguna, baina... Hortik, gutxien, ez ezagutzen... Eta, ze txirrindularitza hitz egingo dugun sakon, da Alison Jackson. Alison Jackson. Rube! Ez? Bai. Alison Jackson eta Rube, nik uste... Lotuta dela, hortara noa, baina... Bueltan ere etapa bat. Bai. Zeuna naze. Eta nahi bana galdetu da gehien bat, Almeriako klasika. Gogoratzen naiz bidai oso luze bat izan zela. Araño jotea, hori, 10 ordu edo, gaina furgonetakin kargatuta eta... Ni askotan bentsatu izan dut, kanarietakoak direnak eta pobrez, astebururo naino etortzea, eta meruelon nengoenean, esaten nuen, pobrez de nosotras. Beraiek azkenan hartzen dutelako hegaldia, eta joaten zara hartzera, eta badaute kotxean ordu bat edo. Eta izan zen bidai oso luze bat. Baina, bueno, eta gero karrera, hori izan zen lehen karrera profesionalekin, eta borte horretan.
Ta bueno, hasieran, nahiko lasaia zirudien dana, hasta que llegan los petardos. Bai. Eta, bueno, lehen esan dizu, eta azkenean denboraldi horretako hasiera oso gogorra izan zen, eta orduan saiatzen nahi. Ez naiz gauza askotaz gogoratzen, tengo un poco de morron. Txarraz gutxea gogoratzen zara, eta una, ni ere gauza honetaz erresago gogoratzen da bat. Bai. Vale, bueno, ja oain, bai, zentratzen gira. Eta Movistarrekoa da, Olivia. Galdera batzuk, lasterketan esfortza zuen, baina paisakak eta pixkat atzean gertatzen zaidala pasatzen izela leku batetik eta gogatzen izela, ja. Eta lekoek ginean kadeteak eta juniorrak ziaten, ¿cómo te acuerdas si hace un año que no pasamos por ahí? Behin pasatan nila geratzen naiz karrerarekin. Errepideak ingutxu gora bera, eta horretarako nahiko ona naiz. Almeria ez da oso aurre invernaderoak, eta bai, invernadero asko, bai. Gogoratzen naiz Almeria, bai, karrera honetan izan zen. Segurtasuna juditu zitzedala, UCI proba bat izateko nahiko txarra, eta bai, edo hemen sorte askoz gehiago dugula, azkenean gogoratzen ez geratu nintzela bakarrik, eta ni bakarrik motorri gabe kruzeak ezer den kubrituta eta egia esan harrituta, bai. Neri behin bakarrik gertatu zaite. Bidez edo konfunditu. Bueno, heldu nintzen herri batera eta zegoen kolapsatuta, azkenean zorion ez bazegoen guardia zibila pizkat ordena jartzeko, hori kotxeak hasi zirelako ateratzen behin pelotoia pasata, eta herrira heltzean gelditu zietelako, baina beste aldetik ere bazeto zen kotxea, kristo total. Vale, Almerian, da ja baina guazen Kanadiar lurraldetara, hain zuten ere, hori, Alison Jackson. Showman. Dantza... Showwoman. Kasunetan. Showwoman. COVID garaian hasi zen pixkat showa ematen, eta hori, ja TikToker ofizialtzat bada. Gameart berak dio, barre eragitea gustoko duela. Eta horregatik hasi zela, hori ikusten dugun bezala argazkian. Nik ikusi nuen Rubera hasi zuen. Hori da. Bai, bigarren Katia Ragusa geratu zen. Hori da, iesaldi batean. Eta hirugarrena ez zitu irtetzen, baina nahiko bigarrena ez akordatzen. Hori ikusten dena, harria jasotzen, harria besarkatzen, eta hain zuzen ere, da emakumeat baserritik atera dena, baserrian bizi dena, hain zuzen ere, eta txikitan, hori, beste kirol desente egiten zituena, eta baita baserriko lanak, Eta, bai, horrekin ja egin zuen jauzia txirindularitza profesionalera, ibili da, eta gero ikusten dena. Gustoko du dantzak, gustoko du jendeari parrera egitea, eta ja hain da larria esango dugu bere dantza eta joera hori, nun marka ja berak egiten dituen Kalen Zapatea enpresak, egin ziola April Fools bezala, hori kala gehiagi gastatzen zituela, dantza egiteko, eta horren bestez eten egiten zuela kontratua. Ze bere zaletasun bezala da lagunekin afariak egitea, bertan ere dantza egiteko aukera duelako, edo bestela bikepacking deitzen den hori. Egin da zaude? Bai, pasan urtean maiatzean, justu duela urte bete izan zen 3 egun hartu nituen, esan nien gurasoei, noa 3 egun hemendik ingurutik, bizikletan, ni bakarrik, motxilekin, eta nuen Amurrio Bermeo Gaitaria, eta Gaitariatik bueltatu nintzen Mundakara, eta etorri zen gurasoak bilatzera. Kostaldetik oso ondo nengoen pasatzen, eta printzipioz ideia zen sartzea, Leitzara joan nahi nintzen, eta gero bueltatu itzera, baina, bueno,
kostaletik guzturago nintzen, eta esan nuen, bueltatzera eta gure zoak etortzea. Baizala Euskal Herriko, hori, Estatu Espainiarren dauden laur gulaldek ikutzea. Así que, bueno. Ondo pasan nuen, esan nuen, ez dut oso luze egin nahi hau, azkenean gogoekin geratzeko eta errepikatzeko. Azken aipatuen, Nafarrotik edo iparraldean baituzula. Bai. Eta gehi bat, Santiago bidea. Ni gogo asko daukate egiteko Montañas Vacías dela Albarracín, la Sierra Albarracín eta Teruel aldetik, gravelekoarekin, gravel edo mountain bikearekin, badaudela errefugioak eta geratzeko eta ez dago hainbeste jende leku horretan eta gustatuko litzaidake azkenean Santiagoko bidea eta jende asko dagoelako edo Transpirenaika oso gogorra iruditzen zaidalako ere eta horrelako bakarrik. Norbait bat dator hobeto. Baina pesto zehar, no. Da disfrutatzeko eta ondo pasatzeko. Hori argi daukat. Eta kilometroa egiteko. Eta zure gure zauten ikuteko, baina horretatik ikusi dut, bazaudela zeu ere ja gaur egun positibo, ze azkenean mezu garrantzitsuena neska honekin, da 35 urterekin irazitzuela, hau da, inoiz ez da berandu, Paris-Roubaix bat irabazteko, 35 urterekin irazitzuelako, eta bere filosofiak garbi diolako, bihotz zoriontsu bat, hanka honen seinale. Hanka honak izateko, bihotza ere edo burua zoriontsu izatea garrantzitsua dela. Orduan, honekin bukatzen dugu, 35 ditu Alison Jackson? Ez, 37. Baina egia da, emakumeen pelotoian adina oso zabala dela. Azkenan badaude 18 urtekoak, eta gero dago Mabi García 41 edo Van Bleuten bere gara. Edo Van Bleuten. Ana Van der Brein bere oso gaztiz. Edo Elis Txabei justu ikusi nuen duela, ezakit nahi izan duen duela gutxi, edo klasiketan 2012an Londreseko olimpiadetan zegoela egiten hori guk ikusi genuen Maialen Txorrautek egiten duen piraguismoa, bai? Eta oitu. Nola deltzen dien gauzak edo Marlen Reuser ere heldu da super nagusi txirrendularitzara. Gu baino gehiago dake. Lehen bat, nik uste berak ere hori izan behar dula heldu lepo eta neska hauek badirela horren adibide. Bale, urrengoa. Irudik gabe gehiago. Hau da... Nor da? Bai, Rianne Marcus. Hain zuzen ere, ondoko asmatu duzu. 2023 urtean. Lehenengo aldiz, lehenengo maila pro lasterketa bat egiten duzu. Nafarroako, Navarra Women klasikoa. Eta garailea Rianne bera. Isku hau. Hain zuzen ere. Etortze gatu Nafarroako, etortze gatu Rianne Marcus eta zitxe, bueno. Bai, polita alare, prozaikinen sartu eta lasterketa hau duela bere garaipen handitzat. Eta justu hori, zuere atera zinela, orduan, ze hori itzapen dakazu? Baitu, lasterketa hori iruditzen zait superpolita eta egia zan da gogo gehien dudan lasterketa berriz bueltatzeko agian ibilbidea iruditzen zaidalako muroekin eta klasika moduko bat eta egia zan oso polita iruditzen zait eta hori itzapenak azkenean beraiekin oso gogorra da, guztia, eta ondo egon batzara, pizkat disfrutatzeko edo, gogoekin bueltatzeko eta posible dan. Lojupekotan artista hutsa. Bai, argazkia bakarrik ikusi baldika. Lehenengo biak, ez? Bai. Eta aitaren gatik omendator zaletasun hau, berak ere guztokoen omendu erlojupekoa. Eta gero, daka, lasai antzeko perfila omendu, baina TikTokerra da, hau ere, edo youtuberra. Eta ze moduko youtubeko bideoak egiten dituen? Tour de Riri izenaren azpian, bere aiton amonentzako, o aiton amonanentzako egiten ditu bideoak. Hau da, hasi omentzen, amonak edo aitonak deitzen omen zion, nundik zabiltza, zer egiten ari zara, edo, eta bideo horretatikan, hasitzen bideoak igotzen youtubera, ikusi zuen
ari zela arrakasta izaten, eta jarraitu zuen alde horretatik. Eta baduzuk aipatutako arazoa, dela jatekoa zaintzea kostatzen zaion txirrindulari bat da, eta ala nola albiste bat ateratzen, esaten, bere zain dietistak, esan ziola egunero croissant bat altzuela gehienez jan, eta horregatik joan zela propio Amsterdameko goxotegi edo okitegi handirena, eta ez diola esan zenbaterainoko croissanta, orduan ikusten dugu izugarrizko croissanta, ari dela irentzen. Orduan hori, alde horretatik, zu jatekoa? Bueno, orain hobeto daramat pizkat kontrolatzen eta gainera pasaden urteko urrian feliaka nintzela esan zidaten, eta bueno, badaude gauza asko orain ezin dituzula jan, eta bueno, ondo daramat, egia zan, bai, ez daukat inun garazi, pues no puedo, eta listo, eta ere errazagoa da kapritxo horiek ez izatea. Azkenean gauza askok daukatelako glutena, batez ere, hori, zaketan eta, alako gauzak gogoko jatia? Orain, badakidan ez ezin ditu dala jan, ez daukat kapritxo hori edo hartzeko, sin más. Es lo que toca. Bai. Hau pasade, baina haure aipatu lasterketa horien artean edo mota guztien artean beach rice ere egiten duela, ondartzako lasterketa. Hori ebe Belgika aldean egiten duten modalitate... Zuk kostakoa egin dezu, kostako bidea esan dezu. Ondartzan ez. Bale, egiten dugu jauzi 2024 urtera. Hemen, 57. postuan, geratzen zara. Hain zuzen ere, Lekitxoko erlojupekoan. 4 kilometro, eta Nordagaraie, Paula Ostiz. Paula. Orduan. Paula, gazten artean, gazten aparra du bera, izugarri dator. Proiektu oso sona da, aukeratu izan duguna noizbenka tropelean ere, hain zuzen ere, munduko txapeldun, 25. urtean, eta Tour de Flandes gazteena ere irabazi du, zein garaipen izugarria, Europako erlojupekoa adibide. Baduz erlaziorik, edo kointzitu? Justo leharti bain eta gutxi gehiago ez dut azkenean Espainiko kopak badirelako juniorrak alde batetik eta nagusiak beste alde batetik, eta berare junior mailan atera delako azkenean selekzioarekin kanpora lehiatzera, eta orduan hemendik korritu, ez du asko korritu egia zan. Orduan, berarekin askotan pelotoian ez nahi zegoen, baina egia da junior mailan eman duen maila izugarria izan dela. Eta, bueno, ikusi barko dugu orain nola... 2007 urten jaio da. Ea nola doan nagusikin. Egia da nire pixkatez, lehenengoko urtia dani moduan. Ez da... Claro, ez que... Ez da erresa. Kat Ferguson adibidez, pasan urtean, ere maila oso on eman zuen lehen urtekoa izateko, baina, bueno, danak ez gara Kat Ferguson. Eta Zoe Baxter ere junior mailan oso ona zen, eta, bueno, pizkat kostatzen ari zaioagian, adaptatzea, eta... Ez dut, gehiago esaterik. Zoe Baxter etorri zez burua eta beak esan du. Bai. Eta Paularekin hori zuk esan dezuna, oraintxe hasi berri da naparra, baina hori, deigarea baita ere, kirolen artean, sky crossing hori gehiago. Bai, iraupen eskia. Iraupen eskia eta listo. Egiten duela, eta gauzarik hoberen omendu, ez duela sufritzen ez bidaietan, ez jetlagik ez omendu izaten, eta horrek berez mesede egiten mendio, bai mentalki, eta bai taldekideen artean, erabakiak hartzeko garaian, edo... Horretik, zuk esan duzu Almeria adibidez sufritzen dula, Paularik berena hori omen da. Bale, honekin nahi nunez. Bale. Hain zuten ere, 2024 urtera jauzi egiten du, eta Gran Premio izango da Leonekoa.
Leonekoa, bale. Ateratzen zara, eta 60. sailkatzen zara. Eta bazegoen Paula, Eta lehenengoa da Valentina Basiliko italiarra. Vale, bere bidea edo ez dut ikusi, baina ikusi dut, bigarren, Paula Blasi. Esprintean... Eta honek eman du zer esena. Eta honek ez, oia. Basilikoko baino gehiago. Ez da hit agian ondo abil, baina Basiliko... Ez, horregatik, erresa izan da, eta gero gainera hori. Jakinik zure txirrindulari zalea zera da, Paula Blasi. Zer esango dugu beregatik? Hemen hasi zela nire tropela pixkat nire urteak gaizki... Gainbera, bai. Ez, bueltan ez. Aurretik. Ze, bueltara ja favorita moduan iritsi zen, baina Ardenetara ez. Eta Ardenetan besteak entzegoen. Bai, banuen hartuta, bai. Paula, bai. Eta hor, kriston. Ardenetan kriston zuen. Paulan zentratu aldet, aurretik, Leonetik, zerbait esateko, Leoneko lasterketatik. Leoneko lasterketa, justu egin nuen geldialdi bat gogoratzen daizot, Espainiako txapelketak eta gero, eta izan zen lehen karrera bueltatu nintzela, bazik grosa prestatzeko eta nera man, hori, azte bete edo entrenatzen ez, gutxi gehiago. Eta egin deskantzo horretan txipaldaketa bat izan nuen, entrenatzen eta nengoen oso zentratuta eta bueno, ere mentalki txipaldaketa hori oso ondo etorri zitean, eta nahiz eta oso gaizki joan karreran. Bueno, horrego nintzen amaitu izan nuen deskantzoa eta gero, eta bueno, ikusita aurreko karrerak eta mentalki oso gaizki nengoela, bueno, indarreman zidan, figogrosa batez prestatzen jarraitzeko, gogoz prestatzen jarraitzeko, bai. Ondo, horretuan hori itzapen hona. Bai. Paula hori, Valentinak izango ditu, hobeagoak. Paularen kasuan berriz, besterik gabe. Korrikan hasi zen, eta Espainiako 18 urte azpitik, garaile izan zen, 88 metroetan. Orduan, korrikalari azkarra. Futbolean ere ikusten dugu, Badalona Women taldearen filialean ibilizela. Taldearen izena deigarria, Levante Las Planas. Bai, baina hori badago ez. Bai, Levante, nik esautzen, Levante. Baina, talde horrek esan nesketa leleokon baian ego jolaztu. Badalona da bere filiala. Bueno. Horretik, baina Las Planas. Eta hori, geolesioak izan zuela futbolean edo, eta horregatik hasi zela txirrindularitzan. Bai, txirrindularitzan zebilen, eta unibertsitatera joaten zen. Kirol zientziak ikasten aritzen. Unibertsitatera kotxean joaten zen. Orduan, kotxea matxuletzen zen. Eta horregatik. Bela gutxi kontatu zuen, bai. Horregatik, eta orduan, pixkat, txirrindularitza edo bizikleta gehiago orduan hasi zen erabiltzen, unibertsitatera joateko. Eta hortik, esan dakoa, gaur egun arte. Kirol guztiak probatu ditu, makina totala, baina egiten duena. Portento. Oida, egiten duena ondo egiten du. Ala nola windsurfa. Eta baita ere, zaletasun bezala du, pianoa jotzea. Eta gero bestea da, bere evoluzioa hor Italian, Valentinarekin lotuz. Piano dela, mantxo, kasu honetan ez. Paula Blasi etzen ikusten izugarri hona zetorrela, baina esponentzialki ari da. Bai, urtetik urtera saltoa. Aurtengo saltoa denboraldi hasieran ez dauka inongo zentzuki. Ez que ja txirrindularik onenetarikoa top. Amstelekoa hasieran, bueno, pues igual un poco de suerte, azkenan Oregon bat zarelako, baina, bueno, ez zaituzten beste ezagutzen, baina ja fletzan egin zuen postua, ja hortea izan zen pizkat. Egun klasiko bat irabaztea azkenen egun bateko... Eta ja bueltakoa, bueno... Baina bueltan egun behar zara hor zazpiegunez, eta... Baina ematen zituen itzaldiak ere, normaltzat, edo handiru dator, eta bueno... Con menos duro. Oida, eta ez horregatik, pertsona bat urte hasieran ez genuen nahi ikusten maila honetan egoteko, eta golpera egun jauzia. Bale,
Bale, urrengo jauzia, zure azken lasterketa. Errepideko azken lasterketa, bai. La Pionera. La Pionera, 2024 urtea da. Eta hemen garaile duguna da Debora Silvestri. Labora elkuntxan daukagu, gaur egun. Eta... Temporaldi amaieran. Bai, izan zen justo urri hasieran edo iraia amaieran, bai, izan zen... Orain ez dut... Orain da urte hasieran, bai. Aldaketa asko egiten dituzte nesken kare. Betikoa, azten zala urte hasieran lasterketa guztiak ikusiko ditu. Ikuste zu Pionera reiz, ze lasterketa da hau. Eta gero, de repente, lanarekin danera ezin zara heldu baina. Ez da. Justo kurioso ditzea azkena izateko, eta horrenetarikoa da. Ba ez, honen kasuan hori, gustoko du eguraldi txarrarekin lasterketak egitea. Bere hobekuntza handiena, berak esan du, mental coach edo mentalki hasi zenean lanketa bat egiten. Eta horrela, 2025 urtean, irabazi zuen Eibarko klasika. Justo hanen Sant Esteban erretiratzen zen egunean, Debora Silvestri irabazi zuen. Eta bere aurtengo highlightek erri duzu? Bai. Milan Sanre. Ez. Bueno, Eibar, lego garaipena. Eta bada zerbait, gu bertan geuden, eta nahi eta jarri dut argazki hau, ez du nahi behian dagoela ikustera, ze momentuan gogoratzen dut, ni uste nuen hor geratzen zela, bai. Nola irten zen, da txuri gehatzekoa. Ni ikusi nuenan hankan bat mugitzen zuela, lasai geratu nintzen, baina hor geratzeko erori aldea izan zen, bai. Orduan, pozi gaude bentsat, bueno, bueltan dagoela, bai. Amaitu du, eta bentsat. Gainera gu hortik, gu Sanremo ikusten ginen, eta... Zoiez lastreketa, mugikorretik jarraitzen eta... Beitu ere, 1X-eko txirrindulari bat Ruben erori zela, eta zieran ez zirudien ez ebez, mandibula edo, baina ezen gauza asko, eta azkenean ireki bari izan zioten burua eta por la presión. Ez dakin nola izan den, dalen urtekoa gainera uste dut edo. Orduan batzutan ez dirudi ez ebez eta behitu nola maitzen duen, eta beste batzutan sortea dago bai. Baina podcasta bukatu arte izena ez naiz gogoratzen, ez. Ni bintzat hori da, oxikarak gogoratzen ditut horrein ere gunekoak, eta zintzat, oain ja ondo dabil, eta haupa Debora. Vale, eta Deboratik denbora amaitu da honekiko, egin ditu 8 txirrindulariak, eta jolasetara. Eta bukatzen joateko. Hoi da, jolasak orden batean. Zein da zein? Zein da zein. Bueno, hemen jolas honen helburua, da asmatzea 6 txirrindulari zaren. Vale. Birronden gotu, baten berak berea asmatu behar du, niria eta zuri. Vale. Orduan, nundik hasiko gara? Honekin haste beha. Vale, orduan... Begiak itxi beharko dituzu, ez? Bai, bestaldera begiratu edo... Kamara... Orduan... Ondo ikusten alda. Vale? Errezak izango dira. Badazpada, enaizen ez... Nik hemen... arau bat gehituko dut, da egiten den galdera, gero besteak ezin du egin. Orduan, zuk errezen ukiko zu, zer bain eozin galdera egin dezakezu. Baina, gero, ez errepikatzeko, ez? Piskate originala. Bale, hasi galdetzen. Mutio den eskaden. Bai, edo ez. Bai, edo ez. Bai, eskoa? Neska da. Bai. Badauka garaipenik aurten? Bai. Badauka garaipenik klasiketan aurten? Ez. Hemengoa da edo? Ez. Holandakoa? Bai. Batu du tiroa. Bai, ja ondo bideatu dauka. Sprinterra da? Ez. Itzuli handi batean irabazi du etapa? Bai. Giroan irabazi du? Bai. Joder, Lukene.
Bika. Van der Breggen. Bai, Ana. Vale, egingo deguna da, Demi... bat entrenatzeko. Hau da, bat Vale, entrenatzeko. eta gero ja. Ja, irurok dakagun bestea, erakutziko dugu, eta txandaka. Vale, a ver. Vale. Orain ez dugu kontatu, a ber, zema galderatan. Ah, vale. Bueno, bai. Ah, vale. Baina bai. Vale, bigarrena, kolorentzat. Vale. Vale. Orduan. Ja. Vale. Txirrindulari profesionala da? Bai. Bueno. Erretiratuta dago? Ez. Sprintera galdetu berak. Nik eskalatzailea da? Bai. 10 garaipen baino gehiago ditu? Ez. Ez dut ez, Azkar esan dugu, bai, egia da. Ez. Vale, eskalatzailea da. Hostia. Nondik botako zen honek? Dudetan esan da, bie. Eskalatzeian, bai. Bueno. Iesaldietan nabarmendu izan da? Ez. Pua. Txarra lakotan. Bai. Baina jakin da ezin dituzula galdera batzekin, ogerro. Atzerritarra da? Bai. Vale. Claro, atzerritarra zezentzutan. Espainiarra da? Ez. Ez, vale. Claro. Europarra? Bai. Vale. Europa, horretan. World Tourreko talde baten dabil? Bai. Zerezen eman du aurten? Ez. 30 urtetik gora ditu? Bai. Ez. Bai. Eta World Tourreko talde baten dabil. Eta atzerritan. Honik, bale, zenbait duzu. Itxe. World Tourreko, kontuz. World Tourrekoa da, atzerritarra, 30 urtetik gora, ez dauka 10 garaipen baino gehiago, eta nik botako dut triple bat. Wilco Kelderman. Bai? Venga. Ondo. Asmat, dizu? Ona, naz, Vale. Zaila zen, ez? Zaila zen, bai. Zenbat garaipen ditu? Bat? Lau? Baina da... Baina, eske, egun ginen begira bere gaian inauen short bat. Garaipenik ez duten txirrindulariak eta 2016tik irabazi gabe. Eta garaipen gutxi eta marrute baino ja World Tourreko taldean, pum, ez da itetorrikat Wilco Kelderman. Eta da, hori, uste, World Tour batean dabilen, lasterketak gehien korritu duten eta azkeneko garaipena. Vale. Zure txanda, itxi begiak. Bai, Bueno, nire kasuen argazkia ekarri dut eta txuri beltzen. Zagutzen zu? Vale. Bai. Zagutzen dugu, vale. Bueno, hasi. Euskalduna da. Hori galde hori izan. Bueno, ez. Retiratua. Ez. Baina hori ez da galde Retiratua, ez. Talde amateur baten dabil. Ez. Giroa korritu du. Bai. No? Bai. Bai? Ez dut baiet, behiatu mugik horre baino ez dut baiet. Giroa korritu du, eta ez dakizu. Ez dakit. Ez dut baiet, Bueno, a ver, hortik konklusio batzukatu egizu. Ez dakit, duda ditut. Zalantzak. Galdetzen jarraitzen dute, frantziarra da. Ez. Italiarra. Ez da. A ver. Nahi dut jakin, non bada, orduan alemaniarra. Ez da ere. Itxasoz bestaldekoa da. Ez. Bere herriak badu mediterranear itxasoa. Ez da ere. Afrikarra. Ez. Giro egin du, bai. Bai. Eta etzen ekien,
No, que hablar. Ez du askorik eman. Zailkapenean ondo ditzen den txirrindularia. 30 lehenengotan gera. Bai. Gregario ez dela joaten da normalean. Bai, Azken aldian. azken aldean bai. Bere garaian lider izan dagoa? Bai. Egin da. Bismako... Ez. Uaen? Ez. Decatlonen? Ez. Movistarren? Ez. Taldean egota, venga, bopo! Bai, ja, eundalaro gehitxe gendulari naztean dago, ja dutxago ditut. Astanan? Bai, egon zen. Bai. Baina gaur egun ez. Aurrekin? Ni da giroan nun duzun. Uno ekizan? Ez. Zuek. A ver. Iker. Ez dela inzaila. Ez da inzaila. Ineosen? Ez. Jode, talde... Quédate. Bai, baina... Hombre, mesortzi talde daude bolturrian. Hola, azten bagara... Ez, sortini jurratik, ja azkan eundalaro gehitik, ja azkan... Euro gehi. Baina, ez da nungudan, beha. Txerindularia bera nungudan. Ez da, nongoa den herrialde asmatzea ez da erresa, Ez da erresa gaina? Ez. Suitzarra? Ez. Jarraitzen dut, talde. Dopamakoa? Ez. Talde, pon, ja gero. Piknikekoa ez da izango? Ez. Jope. Talde bat top, esto es un aipatu. Bat bi, nahikonak. Education first. Ez da ere? Bat, baina doiena, eunek, badauz bost talde indartsuenak, hortxe dau. Talde hori. Ados, vale, Lidl Trek. Ez da ere? Posible, alda pixak. Aipatu zu bestia ez. Bi esan dizkiazu bazan Lidl. Bai, hori da bai. Guae esan dut. Guae, Lidl, Decathlon, Bisma, Picnic, Astana. Bat falta da hor indartsuenen artean. A ver, pentsatu txirrindulari honeneak. Dauzen txirrindulari honenak, zeintzu dira? Tudor ez da izango. Pentsau gaur egungo txirrindulari honenak. Baina, giroko sailkapena. A ver, ez. Vale, bueno. Ez da, bera ez. Bere taldekidea? Bai. Vale, bere taldekidea? Bai. Joder, bai. Vale, otoan. Amarra, Caruso ez da. Storer ez da. Bernal ez da. Bernal igual ez da, gero. Aresman ez da. Fan aurretik, hasi lehengotik. Bingegar. Gero? Felixan. Eta gero? Hirugarrena, gaina bukaeran. Zer egin zuen? Postutik ateazun Aresman, bai. No. Jota baina, zuri, hirugarrena zein gero. Badauka giro bat. Hirugarren egin zuena badauka giro bat. 2022ko. Keldermanekin bazegoen taldean. Keldermanekin taldean kointziditutakoa. Hola, ez da gaina. Keldermanen aurreko taldea. Bigea naiz. Gaina nik aukeratu non tropelan? Askotan aukeratzen duzu txirrindulari hori. Askotan? Baina ez podiumean hirugarren sailkatu zena, Podiumean hirugarren sailkatu zena, bere taldekide bat. Baina aukeratu nuen hirugarren geratu zena? Ez. Ez. Baina bere taldekide bat, bai. Favoritoen artean zegoen, eta zen autu bat bai hartu behar zenuna. Jode, bale. Ostra, arrazu, Bale, ja, torri zait, Red Bull gora da. Bale. Hinley gerazan hirugarren, pegintzari geratu nuen, bale, gazten traguea. Eta Red Bullekin ertentzena giroan. Zein
Aleotti ez da izango, italiarra. Ez? Errexo bada. Eta lider izan dakoa. Behin galderak? Bai. Gaina Mediterraneo kosta ez du, Europearra zen ez du, Dinamarkakoa Ez. ez, Alemana ez, Polonia, Urbiltzen baina ez. Baltiko, Rusiarra. Bai? Joder! Vale, ostra, bai. Vale, Blasov, venga. Jarraitzen dugu. Ostra, bai. Hain gogoko duzun txirrendularia. Claro. Ez zinak. Herrialdea ja ez da saltzen, mapatan. Ez debe da jartzen. Vale, oan ja. Vale, hau entrenamentua da. Ja, Errusia esan da benean irten zaio, de repente. Ez, baina bandera enoelako zeiten da. Jode. Vale, orduan, oain. Ai. Urrengoa gaina zailagoa da. Vale, oain inderdeguna da. Bakoitzak daka bat. Galderak resetatu ditzen txugu. Bai, dana hori azten da. Vale. Eta izango da txandaka bakoitzak dira pentsatu beharko. Ados. Orduan, nola egiten dugu. Vale, ni ditutzu bilanak. Vale. Begiratu. Bueno, a ver, lehenengo peria. Vale. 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 Epa. Vale. Igual... Beste aldeak ikustea. Vale. Zenda ikustela. Vale, oain. Abau. Vale. Iria. Ez dakizuk esertuko dozun txirrendulari, baina berak bai. Baina ikerrek bai, Ze bai, esertu behar. Zaukuta oso. Ez. Baina, bueno, hor dauko ja berezea, baina berak bai. Hauxe. Bueno, ezagutzen duenak, ezagutzen. Testunak. Itxo, Togatu inberduta guztea, zeustu. Gonbidatua hasiko da asmatzen eta az da dira. Giro, emakumeen giroan parte hartu du? Ez. Reseta bitxen dira, Bai, ja galera libre. Neska mutil. Claro. Emakumea da? Ez. Gizonezkoa da? Bai. Erretiratua dago? Ez. Txirrindulari profesionala da? Bai. World Tour talde batean alnago? Ez. Gizonezkoen giroan parte hartu du? Ez. Bueno, garaipenik lortu du aurten? Ez dut ustez. Vale. Izandakoa naiz? Ez. Ez da ere? Osa, profesionala zaiz. Zara. Profesionala. Izandakoa ez. Osa, izandakoa. Baina World Tourren enago. No, hori da. Euskalduna da? Bai. Atzerritarra da? Bai. Ea euskalduna da? Ez. Aurten karreraren bat korritu du? Ez. Espainiarra da? Ez. Profesionala naiz, baina Frantziarra naiz? Ez. Talde prokonti batean dago? Ez. Astebeteko itzuli handiren bate edo hiru asteko itzuli handi bat egiten den herrialdia batekoa da? Hau da, italiarra, frantsesa, suitzarra... Ez. Oiek, fuera. Vale. Aurten giro egin dut? Bai. Bai? Bai.
Ostra, bale, bien, venga, eundalaro. Badauka garepenen bat kulturrean. Errepikatu inozu, ez? Bai, baina resetin dugu. Bai, baina berak galdetu dut giro hain dauen hau zen. Bueno, ya está. Esto vale, eso vale. Badauka garepenen bat kulturrean. Enogu txanda pasa. Vale, ondo. Engogu ber... Badauka garepenen bat kulturrean. Ez. Bueno, pentsau. Segi galdetzen. Zure txanda. Vale, Amerikarra da? El txanda pasa, jarraitu. Ziklokrosean dabil. Bai. Zaintzen dut, txirrendulari bat. Baina... Europarra da galdetuta da, o... Europarra da? Bai. Vale. Galdera da... A ver... Kajar guraleko naiz? Giroa esan jau. Tonto, bai. Oparitzen nahi, galdera. Venga, segi. Ziklokros. Berarekin lehiatu naiz? Baietz, zaharko dugu, baietz, bai. Uno ixan dabel? Ez. Giroan ondo ibili nintzen? Ez dut ez, bai ez ez. Ez ez ezagutzen. Zure mailan. Nere maia. Zure mailan. Ez ez, bai o ez da? Bai. Egin zeuden egin beharako. Bai. Elite mailakoa da? Ez. Beneluxekoa? Bai. Bale. Dorrekoa naiz? Ez. Hau luze dira, Bai, nik asko zazkarro pentsatzen. Bai. Gipuzkoarra da? Ez. Ostras. Vale, nik zea... Nik zea galdetu... Ziklokrosa egiten du? Ez. Ez, vale. Yo creo que no. Beneluxeko txirrindura jarri dizkeazu, hemen? Vale. Garaipen gutxi, aurtenez... Presioli naiz? Bai, Kretxoli. Ludovico Kretxoli. Vale, bai. Ditan, azkeneko astean agertu zen, bai. Hau da, Ludovico Kretxoli, bueno, ez da girentzat. Bai. Eske, bai, erreixa da berarentzat. Lankide batei deru hortu nion hartzera baita ere, eta bere... Azten da, bueno, ez ezagunen artean lau italiar. Vale. Kretxoli, Presenti, Turconi eta Paletti. Eta bai. Eta horiek egomendatu zitsun eta guztua egatu zen. Eta... Badauka Espainiko txapelketaren bat? Ez. Ertena bai. Baina... Irabazita... Ez. Irabazita ez. Txabal. Euskalduna figurez egiten zuena. Ez da maiakoa. Ez da elite maiakoa, esan dut. Gogoko duan txirrindulari bada? Zuk? Bai. Ez, bale. Askotan, ez. Ez printzipioz, ez. Aurten ez da lehiatuta? Oida. Hor dauko igual, ez? Aurten ez du lehiatu hortan. Bizkaitarra da? Ez? Tu. Galdetu ez du, Gipuzkoarraen, ez da? Ez. Eskalatzailea? Bai. Beneluxeko eta eskalatzailea, bai. Torri zait pura baten bate? Baina eskalatzailea bai da aldapa ora ondo. Aldapa ora ondo.
Gora ondo. Baina ez da, ez da. Ez da, eriola guztoko ezun bat. Vale. Galdetan. Bai, arabakoa izan beharko da, baina... Ez que nik botatzen triplia oso pum, izango zen, ez? Lesio batetik pasa da, pasatzen da bil. Bai. Pues, vale. Bale, jakin hau dut, asmatu behar replika, kono? Botako tizena. Maxim Balgins. Ez. Ai, ama. Bueno, ni bai, vale. Vale, bota tirukoa, eta... Buen gregario. Ondo botata. Pista, buen gregario. Ez, game mazen, hori. Eskalatza egona. Morroi lantza, morroi... Nahetan gehiago. Ez da ere, morroi... Bai, gregario ona izan da, Kronotan ondo da, bil. Ondo. Bene luxekoa. Vale. Arten dudatan, garaipenik ez, orduan, parabil. Imaginatzen dut, eske. Bai, hori ondo baldez, ozera. Bai, oza, beste zarba jarri ustezu hemen, Badaukat taldekide euskalduna. Amurrion bizibina. Pum, pista ona. Nahi nuena zen berak gorroto gehien duen txirrindularitza. Ari, bideratu. Gorroto gehien. Ez? Gorroto gehien daukotena hemen ebene pulda. Baina garaipenaren galderarekin. Bai, baina, Claro, ebene pul ez da. Nahi da, hoi da. Hortik zi joan, Gorroto. Izen hau zen ebene pul hartu, eta ea ebene pul asmatzera di joan, eta gero beste hau den. Claro. Eta gehiago ezin eman. Eta taldekidea... Baina, ja, taldekide, ja ez. Osa, ondo, baina garaipenik ez. Mundialen batean badauka domina, bai. Bai, oso ona, bai. Juniorretan edo, Hirugarrengo postua lortu zuen, bai. Zan dizuet zuin Afrika. Ondo, Belgika edo Holanda. Ez que, Holandatik... 2008 urtean. Pogatxar baino, segundu bat lehenago geratu zen. A ver, niri... Beneluzeko erlojupeko larixak asko ez dauz. Belgi... Flandiarra da. Txokize. Ez diat inoiz entzun. Belgikakoa da orduan. Bai. Vale. Baina Flandriarra... A ber, eskalatzaile bat etortzen jat burura Belgikakoa eta da Zianuk de Broeks. Baina... Oain? Stef Kras. Ez? Zena ez! Hirugarren gerau da erlojupeko bat. Erlojupekoa, claro. Baina. Hain zein etortzin da. Txikia, ez da osaldua. Bai. Eta erlojupeko baten ondo? Bai. Zoragarri. Nik da ondo. Renko zandia. Ilan Magulder. Justen ere. Vale. Ilan Magulder. Karo. Ilan Magulder gaina bere ama esatu. Oida, saben. Onda. Bai, Belgikako txapelketako erlojupekoan. Bai, ezakit junior mailan izan zen edo ezakit nahiz. Ez, 2008. Jo, ni junior mailako dominakin ez duztasun pista egin, hori da beste nivel bat. 2008. Vale, eta zenutzen zenuen Ilan Magulder, eta nik hemen Kretxoli hola. Izenak. Esan dut amurrien nik bizi da. Nik Kretxoli izenarekin jartzen baina hauen. Mikel landa amurrien bizi da, bai. Bai, bizi. Bakotxak bere etxera eramaten dago, ez? Txirrindulari. Horrekin jaldi hau itxen zutazu, hanen Mikel landa. Bai, aztentan bat ematek esan nik guztu. Bai. Bueno, ja bukatzen. Vale, bi jolas geratzen dira. Bat da nerea, dala hori, gurasotako bat, hau da, bizaletasunetako bat, eta horko beste galdera da, garaipenak datoz. Orduan, garaipen ezea jartzezean, egoera batean, zer nahi duzu garaipena lortu? 160 kilometro edo iesaldia egin, eta zu bakar giristea, edo, esan dezun sprint horretan, taldekako sprint bat irabaztea. Bakarrik. Bai, Bai, dudari gabe. Disfrutatu da. Bai. Gauza horietako ausartan naiz, eta gustatzen zait, jolastea, pelotoian joatea, gordeta... Mikel landaren espiritua baduzu pizkat, ez? Vale. Bueno. Vale. Beti, nola nahi zen inoiz ibili bizikletan ez dakit, o pot gehiago maten duen, espina irabazi osteko
Sprinter baten garaipena... Ez, eta tentsio asko dago sprintetan eta nahiago dut. Bai, esaldietan ibiltzea eta kaza eta paz. Azken kilometro aspatzen... Bueno, nire koinatu edo raina hemen da, bi gauza txarraren artean zen nahiago zuen, eta lehenengokoa da, lastreketa eta maitzeko, zauz aurreko multzuan, no gitxirrindulari inguru, eta 10 kilometroen faltan gurpil zulatu bat izatia, ostala oso gozua, edo gurpil zulatu hori ziklokrosian eukitzia, baina boxeak igaro eta handi gutxira. Ziklokrosean, bai. Esauz itzuli oso bat egin gorrika eta aurrea. Korrika edo, bueno, bizikletan joan alzara pizka bat, bai. Bueno, eta azkena... Jugandotela, baina bai. Segun zeren lako pintxasua da, nori bai. Bueno, edo batzutan tubularra ateratzen da, eta sartzen duzu tubularra, eta basoaz pizkat mantzoago, eta aldatu arte, hor daukazu aukera bizikleta aldatzeko azkenean. Beste goeran ez dakit aukera asko izango zenukeen aldatzeko eta irabazteko. Irabazteko ez, baina, bueno. Eta hogei asko dira, 3 izango baziren, bueno, igual no pienso más, baina errepidean oso zaila da gurpil zulatuarekin joatea. Digo, pero sean, bueno, claro, es que ez daukazen beste presio, ez da, bueno, zen leike. Eta azken galdera, bueno, zoa murrioko zaren ez, Laudio edo Urduña. Non biziko zinake lehenago? Agian Urduña batez oso polita delako herria eta ingurua handauden biztak oso polita direlako. Laudio ezait. Tikia dago. Pikia dago. Bueno, guztien artean azkenean. Agian gehi Urduñarekin Laudiorekin baino, bai? Bizkaia den. Bai, Urduña badago sartuta, araba da inguratzen du Urduña, bai. Bai, baina oso polita da herria, bai. Bai, araban geratu baino. Baina, Laudio da, eta ez Amurrio. Bueno, hori, eta ze falta zen? Listo? Bai, zen dugu, eta... hau izan da guztia, ez dakit, hor dago zu, kamara bat, norbait agurtu nahi badozu, edo danalakoa? Bueno, sin más, eskerrak ematea zuei, gonbidatzagatik, denbora pasatzagatik, oso gustu egun naiz, eta bueno, espero dugu errepikatzea olako zerbait, bai. Piskat luze panda, ez dugu urrengorako ekarri behar dugu hemen ura edo ze gonbidatu antza bat badabez, hau hemen sekulako beroa egiten du, baina, bueno, espero zuek ere gozatu izena, podcast, bueno, desberdin hau, berezia, 2. da, eta, bueno, gehiago gotean nahi baduzu, bueno, betikoa, ikusi, sare sozialetan gaude, YouTubeen ere bai, like, iruzkinak edo zer gauza beti eskertzen dugu, eta, bueno, eskerrik asko azken astetan edo batez ere Instagramen jarraitzaileak gora eta gora doaz. Egia esan ez da, espero zerbezuk ez, alako arregoi. Nik ezagunen partetik berotasun hori eskertu, ez ezagunen partetik ere ari gerala jasotzen, eta horrekin geratzen naizela. Lagunen banekien alboan izango nituela, eta ez, pozgarria, beste guztia. Hoxe, izan da guztia, eskerrik asko berri ere luken gurekin egoteatik, eta hurrengo arte.